Jasotzaileetan, lau harri jasotzaile haundi izan genituen iraetan, Aimar Irigoien bertan zen, baina azkenean txapela jaialdi honetan Jose Ramon Iruretagoiena izeta bigarrenak eskuratu zuen. Santa Inez jaiak Gipuzkoako iraetan eta bertan lau harri jasotzaile eta harria Ismari Iruretagoiena izeta hirugarrena, Aimar Irigoien eta Joseba Ostolaza eta harria, errota harria 109 kiloko harribola. Duela 80 bat urte jaitsi zuten Itziartik iraetako errotara eta harrezkero errespeto ikaragarria sortu ohi duen harria da. Lehena lanean, iraetatik urrutikoa esten Joseba Ostolaza 5 minutuko 15ak eta lehendabiziko 5 minutu horietan honen atzetik Aimar Irigoien errezildarrak 2007 bukaera ikaragarria egin zuen, marka handiak lortu zituen, baina Santo Tomazetatik ona ez du entrenaldietan gehiegi aritzeko modurik izan eta hortxe zalantza txiki, hala ere harri jasotzailea da eta lan bikaina egin zuen. Lehendabiziko 15an, lehendabiziko 5 minututan 38 altxaldi eman zizkion 109 kiloko harri bolari. Erreferentzia Gibitegik lorturikoa 1982an Iñaki Otaegik 5 minututan 25 altxaldi eman zizkion harri berari, baina kontutan hartu orduan erretxinik gabe aritu zirela. Hirugarren partaidea Jesus Mari Iruretagoiena izeta hirugarrena Aiarra. Kiloei dagokienean txikiena bera eta hala ere 32 altxaldi eman zizkion Jesus Marik. Eta laugarrena lehendabiziko 15a betetzen Jose Ramon Iruretagoiena. Oso ondo moldatzen da harri klase honekin, errekuperazio oso ona du eta erritmo egokia hartu zuen. Horrela, Arauzko lehendabiziko 5 minututan 40 altxaldi lortu zituen. Aimarrek baino 2 gehiago, Josebak baino 3 gehiago eta Jesus Marik baino 8 gehiago. Ikusi, azken txampa. Segidan altxaldi mordoa eta azkenean ikusleen txalo artean aipaturiko 40 altxaldiak. Hau azken hirugarrena, azken urrena eta 40 garrena. Ikaragarrizko marka lortu zuen Jose Ramonek. Bazekien inungo okerrik etzela, garaipena berarentzat zela. Eta segidan errekuperazioa erakusteko bigarren txanda. Bigarren txanda honetan Joseba Ostolazak 31 altxaldi lortu zituen. Gero eta astunago 109 kiloko harria, nekea gero eta haundiagoa eta naiz eta ia beti bezala akuluarekin ibili zen Agustin Ostolaza aita, 31 emanda konforme gelditu behar Joseba Ostolazak. Lan bikaina dudari gabe Arroako kirolariarena. Guztira beraz 78 altxaldi. Aimar Irigoien. Honek behera egin zuen bigarren 15an. Oso indartsua da
baina bigarren tartea, bigarren 5 minutuak oso luze egin zitzaizkion. Txandatxo eta txandatxo artean, arnaza ezin bere onera ekarri. Gero hori bai, harria azkar gora, ia gelditu gabe, eta honek ere oso marka polita lortu zuen. 69 altxaldi guztira, beraz Joseba Ostolazak baino bat gehiago. Bukaeran erabat jota zegoen Aimar Irigoyen. Eta hirugarren alanean Jesus Mari 75. Ez eta hirugarrena bazekien ezin zuela Ostolazaren marka berdindu, baina hala ere gogotsu aritu zen. Duen guztia ematen duen horietakoa da, eta 72 altxaldi lortu zituen bikintzetan. Eta azkena, garaipenaren posean aritu zen Jose Ramon. Erritmoa zertxo bait lasaitu zuen, baina hala ere bigarrengo kintzean ere lan handia egin zuen. Bai, neko gustatu nok, bitan da 5 minutuak, eta, arroiare ez duen olain handia, eta nien harri bolobilekin neko montatzen dago, eta ikustu gan, pixkat fiziko aldetik lana izan dega hemen gaur, bati bat, indarra lan baino fiziko lana, eta orduan, neko zibilen dago. 40 altxaldi lehen da biziko txandan. Bai, hor pixkat hor juntek ez, ni pixkat aten hau lehen biziko txandan buskatzea, atean hau pixkat, banitxak egin hor abantaila eukizko, rekuperatzea beste baino hobi egin nula, ustenian, eta, azken alatea ez, aurremotan dan asko joit eta gero bigarrengo ondo trozeiak, abantaila hori. Teknikoki nolakoa da harri hau, nola altxatu behar da harri hau, hain azkarra altxatzeko? Harri borobila ez dela, ez, bazakak aldero pixka bazakak, baina, ez tekola ez zaila da, ez dut, pixu hori etzekak ez da geriatua, 108 kilo odek eta, neko menpe hartzek eta, beste bolain kopalauta ez galde hondik. Harri handixegoakin, Aimar, oso indartxu dabil, bazen uten gogo pixkat aurre hartzeko. Bai, mutela hori fenomenuek, ez, mutela indartzua, eta kilotone gueño kexoa dek, eta horre harri 100 kindagoekin, gueño desente kexoek, ez. Gertatzen nahi, harri abekin, fizikore asko berdik eta hor pixka bajatu itek. Anaia ere ez tegazerri izango? Ez, lan politia indik, ez, anaia mutu txikila dek, eta ikusten bezala, galko harri mota bekin, da oso ondo motatzean harri gauzela dek, eta gorra, eta lan handia indik, handia. Ramon, ez azpertzen txapelak lortzen, Ez, guztoko, ni txapelketa guztoko izatea, eta, oandik ondo zen ditzen dauk, nahiz eta 40 urteoki, fizikoki ondo zen ditzen dauk, eta, oandik segitzak emon, ez da bizkat. Altxaldi hauek ematerako txapeldun zen, Jose Ramon 75 izeta bigarrena, guztira, 35 eman da bigarren kintzean, 75 altxaldi harri lortu zituen, beraz, Aimarrek baino 6 gehiago, Aimarrek 79, Joseba Ostolazak 78, eta izeta hirugarrenak 72. Beraz, txapela izeta bigarrenarentzat.